Goiuri, venga! Goiurik parratake hauka. Entzun. Bueno, seriedadea, segituan garela zuzenen. Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon guztioi eta arratsaldeon zoi ere, ekipo efemerideak aritu naiz errepasatzen eta uste dut gaur zaila jarri digutela. A ber, kontua da, badirudi gaurko egunez Cervantes hiltzela eta aritu naiz begira, baino nola esan, bai, baino ez. A ber, Shakespeareekin gertatzen zen antzeko zerbait, bai, baina gutegi Julianoakin, pixkat nahastuta bezala. Lasai, Iñigo. Lizentzia literario bat hartuko dugu eta liburuen pertsonaien efemerideak errepasatuko ditugu. Ez aldakizu liburuetan dena dagoela? Todos en los libros, todos en los libros, todos en los libros, todos en los libros. Bai, dena liburutan dago, eta efemerideak ere. Adibidez, apirilaren 23an, agian, Frankenstein eta Dracula printze txikiaren etxea jontziren afaltzea. Edo apirilaren 23an, Madame Bovary joan zen Bastianekin istorio amaigabe bat bizitzera, nor daki? Istorio amaigabea. Look at what you see. Atreyu! Edo agian apirilaren 23an, Otto errinozerontea eta Elmer elefantea bambulorekin elkartu ziren, eta oianean Mowgliri esker pipi galtzaluze ezagutu zuten. Gainean tipitapan eskatxa alaia, aurkitu nahirik tipitapatoki lasaia. Pipi kaltzaluze, Pipi kaltzaluze. Bakizue pipi kaltzaluze telesaiak soilik 13 atal ditula? Bakarrik? Bai, nik nire sentsazioa da, txikitatik, ez dakit. Hazi garela. 7 urte nitunetik, 13 urte nitunera egunero kapitulo ezberdinak ikusten nitula ez, 13 garraek dira. Wow. Baino literaturara itzuliko naiz lasai. Vale. Apirilaren 23arekin ari ginen. Hori da, agian apirilaren 23an, Isabelek erakutsi zion Juan Martini, Ana Karenina eta Jen Eireri ezagutzeko bidea. Eta untxitxuri bati esker, Alizia ezagutu zuten. Bueno, uste dut ulertzen ari naizela. Agian apirilaren 23an Tom Sawyerrek bere etxetik alde egin zuen. Teo baserrira joan zen eta Ismael Jasone agurtu eta aitaren etxera joan zen. Eskuak moztuko dizkidate, trabesoarekin defendituko dut, nire aitaren etxea. Besori gabe, zorbaldari gabe, bularri gabe, utziko naute. Kaixo, Dumbledore naiz. Jarri zutik.
Zeren apirilaren 23an agian Harry Potter iritsi zen Hogwarts eskolara. Eta liburuen magia ikasi zuen Oliver Twist edo Sherlock Holmesekin. Eta gauero fantasiaren indarra ezagutu zuen Don Quixote edo Xerezaderekin. Duzu izarrizpia barruan daukat ingumargia ametxetan da torregun berria zeroen opari bizirizia. Eta gaur bezalako egun batean, Bernart Etxepare elurretan galtza motzetan ibili ondoren zapata gorriak jantzi eta mundura, plazara, dantzara joan zen. Eren baskoak baitira abil, animoz eta gentiletan izan baita eta baita zientzia guztietan letratu handirik. Mirat nago, jauna, nola baten ez dena saiatu bere lenguaien propiaren favore. Bueno, oso politiari zaigu gelditzen sarrera hau, baina guk bigarren kafearen gaurko saioare orkestu beharko dugu, ezta? Tira, nola esango nuke. Francisco Umbralek esan zuen bezala, ni nire liburuari buruz hitz egitera etorri naiz. Estamos acabando el programa y de mi libro que está ahí sobre la mesa no se ha hablado ni se va a hablar para nada. Y por lo tanto, yo estoy dispuesto a levantarme y abandonar la mesa, porque yo he venido aquí a hablar de mi libro y no a hablar de lo que opine el personal, que me da lo mismo. Egia da. Gainera, apirilaren 23an, Nur, Mafalda eta Onin, Sofiaren mundua zeharkatzera joan ziren, eta guk ere mundua zeharkatuko dugu lagun batekin, Josu Iztuetarekin. Ei, eta Diegon, eta jarri horri markatzailea beste atal interesgarri batean. Dorleta Kortazar ipuin kontalaria egongo da gurekin, liburu egunaren liburua egunerazteko. Ba aldakizu zeintzuk diren liburu ireki bat bezalakoak. Ba gure Kontxita eta Marimi, naiz eta gaur Kontxita bakarrik egongo den gurekin. Ba, sesamo, ireki zaitez! Eta sesamo ireki egin zen. Edo, Alohomora. Harry Potterren liburuetan irikitzeko Alohomora esan behar. Eta aztu duzu, zuen audioak pilatu eta literaturari errepaso ederra emango diogula, ez pentsa? Ongitorri guztiak, gaur apirilak 23 ditu, eta nazioarteko liburuaren eguna da. Asteartea zela uste zuen norbaitek, baina ostirala da, bai, ipilak nabari du. Ongitorri denok bigarren kafera! Zuekin Amaia Resende egiluz. Kaixo, kaixo. Goiuri ez Arandia eta bere tartapuxka. Torrija da. Torrija. Arratsaldeon. Atxaldeon. Kriston Torrijarekin dator, goizean goizetik Euskal Herria zeharkatu du, baina presta gurean aritzeko. Mai Gorostiaga Pozo! Arratsaldeon motorran zerkatu den Lapuela labarkatik honea zuzen etortzeko eta liburu bat gomendioa, Edi Merckx, erdi gizona, erdi makina liburua, Jose Lahoz, El Raton urteak dira gaur, 1916 urteak jaio zelako, hau paragunak! Laizteri du konexioa berriz ere bigarren motorrekin eta Mai Gorostiaga Pozorekin arratsaldeon guztioi, bai uinen bitartez entzuten gaitu zuen hoi, bai binarioaren bidez entzuten gaitu zuen hoi, naiz irratiaren webgunean ari zareten hoiei, eta baita plataforma ezberdinetan streaming ez zaudeten hoi. Inigo Asencio Lurbi dizketan ari zeizuena bigarren kafeak gaur 187 ditu, arratsaldeak 4 eta 8 minutu, apirilak 23 eta gu presuekin gozatzeko ongietorri bigarren kafera. Eta gaurko saioa abiatzeko aukera asko genituen, baina adibidez hau aukera ona izan daiteke. Charles Mingus handiarekin.
Beno, esan da bezala, 4:10 minutu bigarren kafean ari gara, zuzenean naiz irratiaren sintonien Tarana Karimek agortu gaitu kaixo taldea, kaixo Tarana ibilak dio nabaritzen da gaur ostirala dela, nun giroan, bai, nabari da. Bazkaltzera joan gara berandu xamar, eguzkitan aritu gara, Sagardo Botila bi ustu dituzte Goiurik eta Amaiak, eta tira, horren ondorioak, hauesek, arratsaltza da bilen hor, arratsaldeon gaztiak, bai, arratsaldeon zuei ere gazteak izan edo ez, batzuk etzaten gazteak, Saterako Goiuri 28 urtetara bidean dela, eta 27 nabari zaio dagoeneko, hainbat kontutan adina. Amaia Arrasandegi, zein da zure gaurko maite duta, entzule, inoiz entzun ez bagaituzu, ongi etorri gaur lehenengo zentzuten ari zaren horri, gure saioak beti abiatzen dira maite ditugun gauzekin. Zuek ere maite zaituztegu entzule berriak, iritsi berri zareten horiek, eta Amaia Arrasandegi maite du? Gaur maite dut... Gaur bakarrik maite dut. Gaur batez ere gaur gertatu zaitelako. Zaigulako. Estres momentu edo agobio momentutan sartzen zaizun far, tonto, inuxente, baina ez dakit, pozgarri hori. Gaur gertatu zaigu Goiuriri, eta niri gauza bat ez duguna kontatuko. Edo bai. Goiuriri utzeko diot kontatzen. Eta... maite dut kolektiboa dukazue? Ez, baina bere historia da neria baino gehiago. Vale. Eta gentozen korrika estudiora, eta hasi gara farrez, baina berandu gentozen, eta gobiatuta ginen, baina... Eta far hori nire ustez sendagarria da. Eta oso pozgarria, orduan gorko maite duta, hori. Zeo, no? Eskerrik asko. Bai, eso. Oso ondo. Nereak badu... lotura puntu bat, Amaiaren maite dutarekin. Nik maite ditut konfiantza duten pertsonak. Eta azalduko dut. Amaiak esan duen bezala, eta inigo komentatu du, eta bazkaltzea jungea taberna batea. Ez da lehenengo aldia, taberna batera jutegeana bazkaltzea, orduan pixka bat ezagutzen gaituzte, baina ez hainbeste. Eta bazkaltzen ari ginen, konturatu gabe ze ordu zen, eta korrika atera behar izan dugu taberna hortatik, eta nik torrija eskatu berri nuen. Orduan, hartu dut platera torrijarekin, eta helatuarekin, hemen dagola, eta tabernatik ezer esan gabe korrikatea naiz, platera eskoa nuela. Eta zerbitzariarekin gurutzatu naiz, eta korrika, arnasestuka eta parrez eta urduritasunarekin esan diot, guaini, saiatu naiz esaten, guaini etorriko naiz platera itzultzera, ezin esan dut esplikatu. Horrein duzu edo ez? Bai. Sikiera. Baina, ezin izan diot oso ondo azaldu, zen arazoa, eta zergatik ni joan ni bere platerarekin, tabernatik kanpora. Eta begiratu dit aurpegi batekin esanez, lasai, segi, eta itzuliko zara, eta badut konfiantza, itzuliko zarela, eta segi, eta ez du galderarik egin. Eta derrepenten ikusi ditu bi neska korrika bere tabernatik platera eskoan zula, bat platerarekin, besteak katilloarekin, eta kor ziztu bizian tabernatik kanpora eta kaletik korrika, eta ez du galderarik egin. Beraz, nik maize ditut horrelako pertsonak. Ze jatorrak torrijaren jatorrian. Bai, azalpen badauka, Goiurik bertan jandituen torrija guztiak pilatuzkero, eta asko izan dira. Konfiantza hori ere indakoa da. Kontu, bazkari hortatik lehentxeago abiatu naiz ni, hemen trasteatzuk eta prestatu bertzirelako, eta estresatuko naiz bestela gero, dena martxan jartzerakoan. Eta, onan entorrela, zein zegoen ate ondoan zai? Mai Gorostiaga, zergatik, gaur goizean goiz Euskal Herria zerkatu dela esan dugu, Arabara joan zara, Arabar Errioxearen muga hortara. Lapola labarkan egon naiz, eta ama lulurren emanaldi izan duzuen bertako ikastola batean, eta antxe zegoen, kanpoan, paiazoaren egiten. Topatu dut mai, libreta batekin, kotxe guztiei errepaso egiten, ota zaindaria balitz bezala, multa jartzen zebi balitz bezala, eta hasi neiz parrezka, zuei partontoa sartuko zitzaizuen torrijarekin, eta nahi mai Gorostiagarekin. Eta, maite ditut horrelako
paiazokeriak edo humorerako eta gauzetaz parra egiteko gaitasuna duen jendea, eta maiorietakoa da. Bigarren moto batean, turreko etapan behera aritu, edota, hemen txate ondoan zai, hortxe zegoen Mercedes elegante bat, eta antxe zebilen matrikulai behi da, 0-7, Bai, eta ez dakit entzuten baldin badau kotxeari jabea, etortzeko azkar hor, gazira ja txaldeko hota. Mercedes 0-7-5-3 DJK kotxearen jabea, hurbil dadila bigarren kafearen laboratibiko atera, multa jartzen ari zaizkizu eta. Kizu ez ze maite dudan nik. Ze maite duzu. Etorri naiz kotxean barret lertzen nire buruarekin. Hoi, hortaz zelaritu gara. Bai, ez dakit, ezin detek edituta. Bida ze gauza kuriosa pasazitzaidan pasaden astean, eta bueno, behin baino gehiatogen gertatzen zaigu, baina igual beste aldetik. Jo nintzen antzeslamatik ustera, eta publikoan eserita, batean 2 minutu, 4 minutu hasi baino lehen, entzuten da. Jutsa mierda! Eta karo, gu askotan kamerinon egiten dugu hori funtzioa hasi baino lehen. Baino ez gara konstientek, leku askotan publikotik entzuten dela. Harimo hori. Eta orduan, kanpotik entzundakoa, maite dut, aktoren konzentrazioa, eta elkarrekin, ekipo bat, elkarrekin iten badue, iten dugu, bat didaru, mucha mierda, ekipo! Mucha mierda! Hainbestez, bale, pasiniz. Nik beste maite dut bat okat, baina kolektiboa da, seguro. Gaur liburuen nazioarteko eguna da, eta nik liburuak asko maite ditut, eta hori da maite duta, eta badakit zuek ere maite dituzuela, eta... Aizu, nik ikusi saioaren gidoia, atzu ikusi nun sarri Euskal Herria itzuli dala. Bai. Eta ez dago gidoian ez sarri buruz hitz egiteko? Egia. Bueno, bai. Bida, baina nik ekarri dut sarriren liburuak. Gizu zergatik ez dugu nahi patu. Zergatik? Sarri etxera itzuli delako, eta horrek hitzik gabe utzi gaituelako. Wow. Baina bueno, June Romatet, nik maite ditut zuen erokeriak, dio, eta guk maite ditu gure erokeriak, baina zurekin gehiago maite genituen. Romatet, dagoeneko liberatu zaituzte, askatasunaren usaina dastatzen hasia zara, oraindik ez? Ze bestela, laizteri marko dugu. Bai, 21 egun ondoren kalean. Bisita noiz egiten diguzun. Nahi duzunean, ikustuzu. Euskitan bazkaltzen jarraitze du gauzak ez ziren beste aldatu. Arratsaldeon guzti gauza xeritan murgilduko gara segituan, baina horren aurretik entzungo dugu kantunen amaiera noski Running to Nowhere, Fridoniaren kantua. Bago Juri eta Maia gaur jatetxetik iesi joan diren bezala, Running to Nowhere. No time for friends, no time for cooking now. No time for music, no time for you. I'm going crazy, baby. What's a minute on this? Baby, I need to stop a while. Tomorrow will be another day. Okerketa lanean ibili naiz, eta ikerrez banago. Ui. Badaukazu espazioko abestiren bat, nire garaikoa edo. A ber, adibidez. Pasegon bat, Video Kids Woodpeckers from Space. Badaukat, hori badaukazu letxako. Begido, ez azkarra, tío.
Mai Gorostiaga zenik fiuz dakartzu gaurkoan, ze ezagiten zuleak onduratu den, okerketa lanetan da bienean, eta Iker ez badabil, eta horrela hasten denean Maik badauka zerbait kontatzeko. Bai, espaziotik lotura dauka, eta gainera, atzo entzun nuen bigarren kafea, eta orduan, Goiarik aipatu zuen liridak, ez? Liridak, bai. Meteoritoen euria edo izarrekaitza edo uso izarrak edo urtean zehar behin baino gehiagotan gertatzen da, ez? Baina kontu ibili behar gara, porque adi egon entzule maitea. Izar usoak izarrak dira? Neik fiuz! Hau, gezurrutxa dela, baina horrek ez du esan nahi barrun egi bat egongo dela. Meteoro euria, izarrekaitza. Ustez, izar euria kometekin daude lotuta. Kometak bere orbitan eguzkira gerturatzen direnean, berotu eta buztana osatzen duen materia askatzen hasten dira. Gure lurra material hori geratu den ingurutik pasatzen bada, partikula horiek atmosferan sartu eta marruskaduragatik egiten dira. Hain ederrak diren izarrusoak sortuz, baina kontuz, agian ez da horrela. Agian ez dute provokatzen kometek. Justo gaur, apiriak 23 amaitzen da. 8. espazioko zaborrari buruzko Europako konferentzia. Hau konprobatu! Eta zer esan dute 8. espazioko zaborrari buruzko Europako konferentzia? Gure orbitan 26.000 objetu daudela. Bakarrik koltik bueltaka, zeintzurik gabe, horietatik bakarrik 2.800 objetu daukate funtzioren bat. Satelite zaharren edo poskatuen arrastoak dira gehienak. Europako Espazioaren Agentzia Garbitasunaren programaren arduraduna, badakizu ez izena daukan? Zein? Luisa Innocenti! Innocenti! Ei, kontuan hartu! Federico! Innocenti, cosa fai! Cosa fai, Innocenti, cosa fai! Beraz, inozentada hutsa egiten ari gaituena, esaten dute kometak direla eta zekizer, baino ez gure zaborra da. Puskatxoak erortzen direla eta izarusoak provokatzen dutela. Zerutik erortzen diren izarusoak urtoan zehar, Perseidak, Leonidak, Kuadrantidak, Liridak, ez dira kometa baten ondorioa. Zaborra da, gure zaborra, zabor hutsa. Ai, ama. Kontuan hartu, eta egia, hala gezurra, begien artean. Sudurra! Ui, ama, hauen unai. Konta, beti gezurrak esaten, jatzetu inor sinisten. Beti gezurrak esaten, jatzetu inor sinisten. Beti ondoko zarakan, kara una. Bizkarretik ematen dura bankada, kala, bizkarra dakan. Beti zaude ondoko zarakan, kalakan. Badakiz ezan maite dudanik? Barkatu. Maite dut horrelako erokeriak egiten ditugunean Josu Izueta jartzen duen horpegi. Nora etorri naiz ni? Ze egiten dut nik hemen gizajoa. Barkatu Josu, gauza serietan nasiko gara bainoan. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Eta bagoaz bidaiatzera, edo ez dakit, bidaiaren inguruan behintzat hariko gara. Ez dakit norabait konkretuan, edo... Hausnartzera. Hori da. Aventura grinak eraman gintuen ranle hartara barnean argi genuen astezina izango zela munduaren amaiera konkistatzen alegindu ginen. Josu Izueta, arratsaldeon, ongitorri. Bai, asko berdin. Ondo lao. Bai, ondo xamar, bai. Argidura horpegia ikusten atzeola, ikusten zaituztenean, hola, suelto xamar, baina, bueno, ni mundu honetan beste ze mundu desberdin dauden jakitiak asko posten hau. Osea, ni igual ez da,
oain zuezen deten saltxo batean, baino hori ere mundu honen zati badala postera. Ta ondo nago, eta horregatik nago hemen. Gu ere pozen geha hemen zaudelako eta ondo zaudelako, Josu. Bai. Aipatu dugu, bidaiatu baino, bidaiaren inguruko hausnarketa proposatu behar digula Josuk, edo bizi dugun garai honetan bidaiak duen toki, modu, itxura, ez dakit, berri edo etorkizunera begirako zalantza horien inguruan edo aritu behar dugula, ze bidaiatzeari buruz zalantza asko dauzkagu oraintxe eta etorkizun hurbilean nola gertatuko diren, Josu, bidai horiek. Bai, orain arte askotan hemen jardun izan dugea, bidaiatutakoaz, bizitutakoaz, beti mugimenduakin lotuta, beste herrialde batekin gogoratuta, eta, azken 13 hilabetetan mundua aldatu da inork pentsatzen zuen bezala, horren lekuko modu batea edo bestera denok izan gea, eta, ni orain dela astebete, ospitalean astebete pasadet, eta gela batetik mugitu gabe ere, asko ibili naiz, batetik bestera, munduan barrena, nire baitan, nire gorputzaren barrena ere bai, eta, hausnarketarako garai ona izan da, balen asko eta aske ibilitakoa naiz, eta, tokatu zait geldirik egotea. Eta uste ondo etorri zaidala, asko ikasi dudala, eta oso eskertuta nagoela. Bakar batek lortu bazuen ere. Ze hausnartzera eraman zaitu behartutako geldialdi txonek, Josu? Alde batetik, pentsatuet, inorez garela inmune, eman dugu bizimodu eman dugula, ez dakit, bakarren batek lotzen du zure bizimodua, osasunarekin, edo zoriontasunarekin, edo sekula ospitalera emango etzaituen olako oskola bat izango bazenu bezala, ez? Ta nik ikusiet, sentitu dut 13 hilabetetan, denok ibili garela nola ala, errekortari moduan, saietxetik ikusi dugu pasatzen, batzutan urrutixeo, gertuxiago, eta konturatzea vulnerable zarela gaixotasun batek, kasuntan COVID-ak agapa zaitzakela, eta uzi zaitzakela Xexen plazaren erdian rekortadore izan da adarrak ikuituta, edo barreran kontra adarra sartuta. Eta oso kontziente naiz, eta oso kontziente naiz nun bizi naizen, eta zergatik nagoen bizirik. Ez orain, lehenago ere hori banekien, lehen munduko, lehen zerbitzua dauzkagun gizatea bizigarelako, badakit hobetu litezkela, badakit mejorak litezkela, baina hori komentatu izan dugu, ezin zaigu ahaztu gabiltzala mundu mailan, oso goi mailan osasunean. Eta honekin ez dut esan nahi, gauzako bera hobetu ezin litezkenik, eta hola, baina ni jaso dudan tratamentua eta tratua, beste leku baten ezingo nituen jaso, o medioik etzeolako bertan, edo dirurik ez neukalako, edo pagatu ezinik geratuko nintzelako, beraz, hori, eskerona, eta hoxe dauzkatu gatik lehen hasieran programan maite zaitut esaten duzuenean, ni maite ditut. Lehen ere bai, zaintzaren zaintza egiten dutenak, eta gointxe bertan egongo da baten batei, tuboa sartuta, edo anestesia ematen, edo antibiotikoa zatzen, edo ipurdia garbitzen, edo hoiesek zaintzen gaituztenak. Eta gure, Josu Iztuetaren maite duta plazaratuta, eta, ospitaletik egin dago paso horrek emandako hausnarketaren ondoren, hausnartzeko gehiago ere badago Josu, eta, hemen gaude, bizirik, hau dago, bizi beharreko bizitza gainera, eta zure kasuan, seguru buruan, zalantza asko eta galdera asko, ze bidaiatzeko gogoa baduzu, eta bidaiatzearen inguruan ziurtasun gutxi une honetan. Bai, bidaiatzea hori askotan esan dugu gu bidaiari privilegiatu kapritxoso kanpoan ibili garenok, hemen ilatana konponduta daukagunean, gauzak egina konponduta dauzkagunean,
goxea pasatzeko prest, hotza, nekea, beldurra, bueno, bestelako gehiago dago noski. Eta guain, mundua geratu zaigu, guain dela 14 hilabete imaginatzez genuen bezala. 14 hilabete ez genuen imaginatzen mundua guain nola ingo zen, eta guain, ariketa bat egin dezakegu nolako izan liteken etorkizuna. Guain dela urte bete, etxealdi, konfinamentuko goratatik atera ginenean, bueno, bagenekin, arte txertorik ez zegoela, pentsatze genuen zerbait ikututa gehiago gaixatuko ginela zerbait arnastuta baino, bueno, asko egin dugu datu, bueno, zientziak asko egin du aurrera, txertoak ere badaude, baina nolakoa izango da hemendikan, jodezagun 6 hilabete, 12 hilabete urte betera, nola geratuko da mundua, ez? Nola geratuko da gure lehen mundua, nola geratuko da gainentzeko mundua, ze aukera, ze gogo eduki ditzakegun gauza bada, eta ze aukera geratuko zaizkigun beste bada. Osea, ni bai Finlandia goratzen badet, pensatu, bueno, eta nola egongo da Finlandia goteko aukera? Edo Georgia, edo Viena, edo Praga, edo Nueva York, edo Peru. Egin bat dugu irudimen ariketa bat, zen lehen ez geneukan informazio bat orain daukagu, eta orain ez daukaguna edukitzen hasiko, edo, bueno, Odun, bueno, dela urte betez genuen imaginatzen txertoa egongo zenik, guain badaude 3-4 txerto, egongo dira beste 2-3. Bueno, badaude, txerto zale, badago, txerto zalez txerto hartzeko prest gaudenok, badaude aurkakok, gehienok gaur egun bizigaren bintzat txerto desente hartutako gara, eta igual horretik gaude bizinik, eta, bueno, horrek egingo du, bizigaren lekuan bizigarelako, naiz eta nahi añata, nahi deguna ezartuta, nahi degunean, hori ikusten denik bidaiatzeko pasaporte berria. Lehen bagenuen gu pasaporte bat atatzen dugu, hola, azal gorrikoa, kristona balio duna, munduko 10 pasaportek honenen artean egon liteke gurea, tarteka bisadun batea behar dugu, oso tarteka egia da. Baina munduko 8 pasaportek honenen artean dago gurea esan nuke estatu espainolak ematen diguna. Eta horrekin batera osasun kartila bat bada, lehen monezak izuetako batek inigo probatutako izango ez. Bai, oso gutxitan txertatu behar izan dut, baina bai batzuk badira, eta hor kartilatxo hori beti eramaten dut pasaportearekin, eta... Lehen hori bageneukan, azkintzeko hori bageneukala, hori bageneukan beste herrialde batetara iristeko. Beste herrialde, esan dezagun, pobreago, arriskutsuago batea iristeko. Amigo, guain, beharko dugu gure etxean ibiltzeko, zeozer hori ezakit nolako izan behar du. Ezakit ere, egokien hauain lagun artean erabaki beharko gainu nolako izan beharko luken. Ezakit, merituen arabera, osasun zerbitzuen arabera, txertoaren arabera, ze txerto noiz hartu. Bueno, nik uste hola izango dela. Hola irudikatzen dut etorkizuna, ez? Ez egizueko izan behar izate Suizan uste dut, ni ez naizuen dela 14 hilabete mendik atera, gustatuko litzaidake, bueno, leku batzutara jutea, baina hola imaginatzen dut, pasaportea, Europa Komunidade barruan behar ez duguna, eta beste dokumentua. Nik uste alako empatia gora batera behartu gaituela honek guztiak, ez? Bueno, zertxo bait bidaiatu dugunok, eta gehiago bidaiatu duzuenok, uste dut privilegio horren konsiente bagarela, pasaporte oso ona dugula, naiz eta pasaporte horren izen askotan oso gustoko ez dugun, hori beste kontu bada, baina pasaportea ona dugu eta horrek asko erratzen ditu gauzak, privilegioak hor daude, eta askotan topatu ditugu, gurera etorre zitezkeen eta guk haien gana iristea bagenituen hainbat lagun, senide, ezagutu berri ditugun biztanleak munduko jendea, eta uste dut horrek nonbait kokatu gaituela, olako osnarketa batean, baina orain bereziki kontura gaitezke ezin maite duguna ikusi, hemendik ez da izan bat kilometrotara, askotan oso kilometro gutxitara, eta hori, zoritxarrez, munduko hainbat tokitan, egunero, eta azken hamarkada askotan, gertatu den zerbait da. Eta uste dut hor, badaukagula ez, gure sumin hori eta gure haserre hori eta pixkat relatibizatzeko eta beste egoera batzukin empatizatzeko aukera paregabea. Honek ez du esan nahi, hau ondo dagoenik edo ez dagoenik, baina bada hor gure privilegiotik garatago, bere herrialdeko mugak aspaldi gainditu izan dituen hainbat jende. Eta uste dut hori oso buruan ere euki behar dugula, gure bidaiatzeko gogo hau ase zinik gabiltzan honetan, ez?
Bai, nik uste bizitza hontan, bueno, bakoitza bere arauak eta bere balorea dauzka, baina bata da konturatzea nun noiz jaio gean, ze privilegio dauzkagun, eta gero alderatzea, baina ez alderatzea etxeko jardinean bizi direnekin, baizik eta etxeatzeko sotanoan edo garajean bizi direnekin. Eta horiketa hori ez badezu egiten, seguru asko beti, gehienetan erlazionatzea, zu edo zu baino hobeto bizi direnekin, edo zu eta zu bezala pentsatzutenekin, eta asko erlazionatuko dira, beha bezala realak irauzen denan posten direnekin. Baina hori ez da realidad. Realidad izan behar du, ikusi, konparatu, onartu, lotxi gabe, eta esan ni baintxe, hemen gaixotu naiz, beste leku batean gaixotu izan banitz, ez nintzen noin hemen egongo. Gogoratu nahi dut ere bai, nire lekuan egoten dan Angel Cuerdo, gaur abisatu diatela, ingresatuta dagoela. Ez da izango? Bai, beste zergatik. Eta, bueno, bera ere, hemen txegu gauden lekuti, 200 metrotara ingresatuko zuten, eta ondo zaintzen saiatuko dira, eta ondo tratatuko dute. Bueno, hau pixkat, gogoratzen dut, ezke asko, berdin da ospitalaren gestioaz ez dugu hemen hitz egingo, nire Osakidetzako bat txiki bat eman diate, hori ipurdia biztan gatze zaizuen oitakoa, vulnerable, berdintzen duena izan gerente ezakinungoa edo izan alako, Sánchezaz, ze gelatxoan bat eta beste komunia edo altxatzeko gauza bali mazea, eta hori ez esaten dut ni gaixotu eta 200 metrotara ingresatu naute. Eta hemen ez baliz Donostian 25 kilometrotara. Hori da beste gauza bat, distantzia. Islandian gaixotzea, Noruegan, lehen munduan, Kanadan, jarri top herrialde bat, baina ospital bat daukazu 200 kilometrotara, 300era. Dialisis bat egiteko, laguna bisitatzeko, eta guk hemen Gipuzkotik aiga, Euskal Herritik aritu baitezke, eta ez da 200 kilometro baino gehiago egongo ospital batera. Gipuzkoan 20 kilometro daude. Ez dakit, aurdun gehatuko balitz eta oaintxe hasiko bazina umea eukitzeko, Gipuzkoan zabiltzala 15 kilometro baino gutxi horrekiko zenuke erditzeko aukera, ez? Eta beste herrialde batzutan, distantzia esan nahi dut osasun baldintza berdinetan. Bestea da, tejabana baten azpian atenditzen bazaitue, edo ez dakit Senegaleko ospital batean aizeko rente batek, zure gela ondarrez betetzen badu, edo uralitatik tantaka baldima zaude. Eta nik handeriza errekin asko bideiatu dut, eta Djibutin pasagen ditu nila 20 piku egun. Temperatura etzan gesten, 35 gradutik gau ez, da egunez 50 zeon. Eta esate genuen, hemen ezin dizute kalentura hartu, sukarra hartu, zen besapetik termometro ateratzen dezunean, begiratu bitarte, igo da 40. Zure besapeko temperatura ezin da izan inguruan dagoen 40 pikota, eta hemen jendeak gaixotu egiten da. Eta hile egiten da, eta jaio egiten da. Eta horregatik, horixe. Ez dakitela etorkizuna nolako izan den, iragan hurbila probatu berri dut, eta, uste aldatuko dela mundua, eta eskotan esan duguna, honek honek balio beharko luke gauzak aldatzeko. Balio beharko luke, eta ea balio duen zeren bakoitzako, gutako bakoitzari aztuko zaigu, ziur asko hemen bihurtea nola egon ginen, nola genbiltzen, edo. Baina, hau ez dute, pixkatzea katastrofista izan nahi, alderantziz, posoni baikorra naiz bizitzan, eta optimista naiz, da iruditzen zait, etorkizun bat badagoela, eta itxaropentsua, eta hortara ere moldatuko garela, perspektiba desenterekin, edo bintzat ibilbidatekin ari zaretenok Josu, bidaiatze hutsari buruz ere, zemat aldaketa bizi izan dituzuen. Duela 30 urte, ibilgailu batek egin zitzakin kilometroak, edo tren baten abiadura, edo hegazkin batez ez da ginora iristeko gaitasun ere, aldatu dira ikaragarri, eta osasungintzari begira ere, bai, zenbat herrialdetan ambulantzia bat etzen izango, lehen mundutik, gure mundu privilegiatuntatik, iritsi diren artez, beraz, egokitzapen konstante horretan, orain ere egokituko da, eta etorriko dira laister, ondo bidean, berriz ere bidaiatzeko aukera horiek, eta hortara ere egokitu beharko dugu, ez da egin nola eta zergatik, baina nola bait moldatu beharko dugu. Jarrera ona beharko dugula, eta egokitzea guri oso ondo, bizi garenon, top
top Champion League bizigaren, no? Claro, egokitzea da igual zerbait listoia gestea, ez? Ba, planetan, konforrean, afaritan, sardotegitan, osea, justu aberatzen problemei uko egin beharko diegu. Baina beste batzuk igual egingo dute zer bera, ez? Osea, gure sakrifizioa da, daukagun guztitik zertxobait pixkat atzea hain behar ote degun. Eski, aurre asko xamar egin da genden ere. Eta ondun, pues, ni pentsatzen dut, beste batzuntzat aukera sortzen dan edo mundu justuago bat, ez dakit posible dan hori. Beste posible da, baina niri ariketa hori etortzen zait burura, ez? Ba, pentsatzea, bueno, guk gure bizimaila altuegia zela, eta hori askotan komentatu hemen bertan, kontzertu badago, eta ez, asteburun bienan egon ginen ez urtero, jartzen ditugu hilean 10 euro eta joan ginen Edinburgo asteburu batako, ez, 40 urte ospatuko ditugu, eta erabaki dugu Nueva Yorka jutea, eta bakoitza justifikatzen zuen bere kulturatik, musika zaletasunetik, kirol finaletik, ez dakiz zer, bakoitza justifikatzen zuen mundu, eta batetik bestera ibiltzeak, baina hori izan, anormal ez. Guretzat normala izan zena, baina asko gizakiari begira. Hori, ez da posible, zu kontzertu bat, ACDC edo berdin da ez dakize ikustea juntzea. Bienako Austriako Orkesta Sinfonikoko kontzertu bat ikustera. Piskat genden agian. Ez da roskaz pasata, baina honek balio bat du, esateko, piskat. Jetxi, eskaloi txiki batzuk, eta, guazen replanteatzea modu kolektiboan, ni naiz, ni bain oso igual, oso hausnarketan nago ez, baina, modu kolektiboan ere esatea, eta privilegiotzu batzuk galduko bagenitu ere, hain gaizki algeundeke, seur asko ez. Entzuleak ere baditu gor bueltan, eta norbaitek zara kontatu nahi badigu ere, badaki streamingaren bitartez, eta WhatsApp edota Telegramaren bitartez, 688-zazpibi-boslau-zortzilau telefonoan, 688-zazpibi-boslau-zortzilau telefonoan, eta gure entzuleek idatzi digute, Iñaki Gereñuk dio, opa Josu, animota besarkada bat, Ibilak, Ibai Lasartek, hola, bihotza jarri du, zuen zuten ari zela, eta ilargik dio erabat, ados, galderarik ez daukagu, hausnarketan nagusirik ez daukagu, ze uste dut, gure entzuleak gu bezala esen mai eta goiuri, nahiko ados, edo erabat jaudela Josu kontatzen ari da honekin. Nire ditu nahi, ze privilegiatuak gara, gure privilegio batzuk entzen baitugu, eta hala ere privilegiatuak segitzen garela, ez? Kendu ez dakit zenbat, eta hala ere primera divizio. Hala ere primera divizio, ni futbola ez zait interesatzen, baina asko kezkatzen hau, eta ikusi ditut herri honetan ze lehentasun dauden, baina hori, oso ondo ez egotetik, ondo egotera, eta hala ere, munduko 10% artean gaude, egongo binateko entxe rankin bat egin, eta 10% 5%, baina hori deseroso egiten zaiku zeren interpelatzen gaitu neurri batean, eta esatez, bai baino, ni ezain beste, bai baino beste batzuk gehiago, baina, horrek, azkura ematen du beste, Peza gaite izutenean surretik bastontziloi sartu aldiz. Bai, batzuk tokatu dira. Badakizu sartuko izuela, badakizu gutxirauten duela, badakizu desagradablea da, eta ala ere, hau erikitzeko esan da ipurdio estutzen duz. Hoxe da, pasatzen zaiguna, bastontziloa, bizitzako bastontziloa, izan litekena, gure bizitza maila, izan litekena gure hainbat gauza zalantzagatzen dituena, deserosoa da. Izatezu, pero ni ez hainbeste, Josu Iztueta, plazarra da, zurekin osnartzea, eta espero dugu laizter denok ere, aukeran badugu ere gure privilegio horien erabileran aritzea, baino tira, ez ezala honek hausnarketa honen balioak kendu, eta ez ezala inork hausnarketa hau burutik kendu. Utopiko hutsak gara, uste dugu egoera honek mundua zertxo baito betzeko balio dezakela, eta utopikoak izaten jarraituko dugu, ze besterik ez egu geratzen, esperantza horri heldu bertzaio. Bai, utopia zerbait lortu ezin amestea da, baino hori amestuz, lehen esan deunak, geratzen bazea de, bidearen erdian, seur asko nahiko lortu ezo. Ni ameslari gehiago naiz, utopia zale baino, iruditzen zait,
nora begira jarri eta iritsiko zarela bideo horretan, maila personalean edo kolektiboan. Eta hori, bain dela aste bete, nik ere ez duen uste hemen egongo nintzanik, eta gaur banago, eta horrek ere optimismorako ate bat irikitzen dit. Haze poza, eren egun Josuri idatzi, eta Josu zen muz da, ondo eta zuenerako gogoz. Gauza erra da. Eta hitz egiteko gauza, ze mezua bialtzeko moduan nintzen, baino hitz egiteko ezin nuen hitz egin, eta orduan airea falta zitzaidan, eta konturatzen nintzen ez nengola Nepalen edo Peruko altiplanoan, 2000 metro jetxita, oxigenoa bueltatzen zaizu biriketara, baina esaten hemen itxos mailan Tolosa 75 metrotara ralentian bizitzeko ez badaukat beharraina iderik, justu nabil. Eta, arnasatu parra egin, hitz egin da jan da laguna artean ibilita. Oidanak ditut, berriro. Bueno, hemendik Angel Kuerdori, oraintxe patxelagoa dagoen horri besarka daundia, Fabi eta familiari, umei ere, eta Josu zuri eskerrak, harremanetan izango gara, zein du? Eskerrik asko, min esker. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta guk esan dizuegu azken egunetan zuen liburu zatitxoak bidaltzen nahi genuela, eta Maiar Resende egiluzek josi ditu, eta musikatu, eta politu jarri ditu, eta zuen laguntzari esker, gure omenaldi txikia liburuaren nazioarteko egunari, hauxe da, bigarren kafetik. Minan, Amets Arzaiu Santia eta Ibrahim Abalde. Lehenik bere sabel barruan 9 hilabete, edo gehiago. Gero bularrean, edo bizkarrean, beste zenbat urte. Zure gorputza garbitu, jaten eman, noizbait handitzen zaren arte. Horregatik Gineako fulok badugu esaera bat, eta honela dio. Naiz eta ama bizkarrean hartu eta mekaraino oinez eraman, ez duzu zentimo batez ere ordainduko, hark zugatik egin duen guztia. Gizonak mingaina Espainietatik pasatu zuen. Ez zeukan listurik ahoan eta eginalak egin arren, begiak zabaldu ere ez zituen egin. Adi jarri zen, baina isiltasuna osoa zen. Eta hila zegoela pentsatu zuen, infernuaren ateetan zegoela. Izan ere, ezin zen bestela izan. Gerrako irudiak zebilzkion bere gogo, sorgortuan, odolezko irudiak eta haiekin nahastuta, baita beste irudi batzuk atseginagoak ere. Erreka urgardenek bustitzen zituzten soro eta mendi muinoenak. Toti Martínez de Lezearen esne eta estizko lurrak. Baziren behin sagu luze kankailu bat eta sagu motz txaparro bat. Adizkide handia biak. Topo egiten zutenean, honela zioen sagu kankailuak. Kaixo, sagu txaparroa, eta sagu txaparroak erantzuten. Kaixo, sagu kankailua. Adizkide biok sarritak ibiltzen ziren elkarrekin. Paseatzen zijoa zela, sagu kankailuak horrela zioen. Kaixo txoriak, eta sagu txaparroak horrela zioen. Kaixo somorrok. Batzarre baten ondotik pasatzen zirenian, sagu kankailuak horrela zioen. Kaixo loreak, eta sagu txaparroak horrela zioen. Kaixo sustraiak. Nondik atera dut zatitxo hau? Sagu kontuak liburutik Arnold Lobel idatzitakoa da. Marimuxu Artega, portura jaitsi zen, zuzen, belaontziaren pareraino. Bere marinela karelean jarrita zegoen, sagar bat zuritzen. Diosa egin zion Marimuxuri. Ongi etorrian eskatxa, zerbait nahi alduzu?
Mari Muxuk bezperan asmaturiko koplarekin erantzun zion. Zure musua Espainian, zure loa aldamenean, orain neun atorreskean, gera zaitez nire etxean. Ez bat, ez bi, marinela ziztuan lehorreratu zen, begiak txinpartaka, itsaso handietan ibilia zen ordura arte, Mari Muxuren bila, konturatu gabe, eta horregatik zegoen goibeldurik. Eta Mari Muxu ere, marineleren zain, egona zen herri txikian jakin barik. Handik aurrera ez batak ez besteak, ez zuten izan bihotzeko minik, luzaroan bizi izan baitziren elkarri muxuka. Eta alaxe, biziko dira oraindik, hilez badira, uren gaineko bitxetan eta ipuin honetako hitzetan. Mari Muxuren ipuina da hau, mire nagurmea bekidatzia eta begira-begira tradizioaren leiotik ipuin bilduman jasoa. Lehen bizi itzultzen denak irabaziko du opilik handiena, agindu zien amak. Anai arrebek bildu zuten bada egurra basoan, orduan mutilak gorputzeko behar bat sentitu zuen. Itxoin pixka batean, esan zion arrebari, galtzak askatu behar ditut. Ez horixe, erantzun zion arrebak, gero zuk apustua irabazteko ezta? Eta harin abiatu zen neskatila bere adaskekin. Liburu hau Juan Cruz Igerabidek idatzi du, Euskal Herrietako ipuin gaiztoak, denon artean editorialekoa. Arkaitz Karoren belarraren ahoa. Nor ez da inoiz belar luzearekin zauritu. Aiztoarena baino zorrotzagoa da belarraren ahoa. Baina bestalde, nor ez da belar lehorretan gozoretzan, maitearekin, zimurtu eta amaitu duen alkandora zuri batez jantzita. Nork ez du inoiz praketara txikitako belarra astindu behar izan, etzen aldi hura eta bizitza hura maizitekenik pentsatu ere egin gabe, mandioko eskailerak jeistean. Etzan da, belar artetik begiratzean, hutsaren pareko begitatzen da heroiaren estatua eta handitasunez betea gizon arruntaren segala napala. Arratsaldeon, Aitor Binagret naiz eta Karmele Jaioren Orain hilak ditugu poesia liburua aukeratu dut. Putzuak izeneko poema irakurriko dizuet. Medikuak auskultatzen nauen bakoitzean, neure buruari galdetzen diot, entzungo aldituen aparatu horrekin, nire putzuen plisti-plastak. Jone Gorostartzu. Des egiten. Bihurguneak, aldapak, semaforo eta estopak. Batzuetan mantxo egi, ezinean. Besteetan azkarregi, isunak. Eta erregaia garesti eta gurpilak igatuak. Gidamaimenik gabe jarri zidaten bizitza eskuetan. Inor erortzen denean, barre egiteko joera dago hemen, gure hiri barregarri honetan, munduko beste leku askotan bezala. Eta eroriari begira geratzen da jendea, algaraka edo disimuluan. Erori, denak erortzen gara, astean behin edo egunean 6 bider, baina denok erortzen gara inoiz.
Jendea zenbat bider erortzen den kontuak atereaz gero, harrigarria litzateke ondorioa. Erortzen ez denik ez dago. Denak erortzen gara, era batean edo bestean, behin eta berriro. Baina batzuk erori egiten dira, eta jaiki. Beste batzuek, erori eta zailtasunak izaten dituzte jaikitzeko. Orduan, arazoa ez da erortzea, jaikitzea baizik. Joseba Sarrionandiaren idazlea zeu zara irakurtzen duzulako liburutik. Printze txikia. Idazlea Antoine de Saint-Exupéry. Itzultzailea Patxi Zubizarreta. Pertsona nagusiek aholkatu zidaten boa suge ireki edo itxiekin marrazkiak alde batera utzi eta gehiago saiatzeko geografian, historian, kalkuluan edo gramatikan. Halaxe utzi nion bada 6 urte nituela pintore ospetsu izateko ikasbideari. Ene lehen eta bigarren marrazkiekin izandako porrotak gogogabeturik utzi ninduen. Pertsona nagusiek ez dute berez ezer ulertzen eta aurrentzat nekagarria da beti ere argibideak ematen ibili beharra. Beraz, lanbide bat hautatu behar eta hegazkinak idatzen ikasi nuen. Gutxi asko mundu osoan zehar hegaldatu naiz, eta jakina geografiak asko lagundu dit. Lehen begiratu hutsarekin banekien Txinan, Arizonatik bereizten. Gauean galduz gero oso lagungarri gertatzen da. Gainerako emakumeak etsaitzat hartuta iritsi da amatasunera. Txiki-txikitatik haiekiko lehia ulertu du biziraupenerako bide bakartzat. Haien ezinera mana sumatu uste izan da, gainetik kendu, gainditu, zapaldu, irabazi egin behar izan die, beste zango, beste hitz, beste poemei. Baina beti dago norbait ezinezkotik gertuago norbera baino. Orain, beso batean aur negartia, bestean erosketaz beteriko gurdia, badaki norbaitengan bilatzekotan, noizbait bere ezinen errudun egin zituen horiengan guztiengan bilatu behar duela, babesa eta heldulekua. Ez da erditzea. Jone, Gorostarzu. Egia da bai, urduria izan naiz beti. Ikaragarri urduria. Eta alakoxea naiz orain ere. Baina eroa naizela, zergatik diozue hori. Eritasunak zentzuak zorroztu dizkit ez ezabatu, ez da moteldu ere. Ororen gainetik entzumena zorroztu dit. Gauza guztiak entzuten dituen, lurrekoak eta zerukoak. Infernuko gauza asko entzuten dituen. Nola izango naiz bada eroa. Entzun zeinen osasuntxu, zeinen lasai kontatzen dizuetan historio osoa. Edgar Allan Poeren bihotz salataria. Koronabarro kitzulia. Arratsaldeon. Ekaitz Goikoetxea naiz eta zuen proposamenari erantzunez, berriki Arrebak, Irati Goikoetxeak, Elkar argitaletxearekin argitaratutako Herriak ez du barkatuko liburua gomendatu eta bertako pasarte bat irakurriko dizuet. Zergatik, galdetu zion, hantxe, denen aurrean. Zergatik, amak aita hiltzela, aita hiltzutela, aita hiltziotela, esan zionean. Zergatik, amak ez zion erantzun. Esan zion etxera joan behartzuela,
lasai egon behartzuela, bere burua babestu behartzuela, eta ez pentsatzeko ezertan, bihurtzeko burua zulo. Eta amak hori guztia esan bitartean, oianak pixa egin zuen galtzetan. Gainean, isilik, infinituki isilik. Inork ez zion ezer esan, sentitzen dut, eta sentitzen dugu, eta hemen gaude, eta ikasketengatik lasai. Hori guztia entzun egin zuen, baina inork ez zion ezer esan. Herriak ez du barkatuko, Irati Goikoetxea. Hasieran puntu txiki bat zen, atximurkada bat. Onain handiekia da eta astuna. Sabelean egoten da normalean. Bai, normalean bai. Batzuetan salto egiten eta mugitu egiten da. Eta beste alde batzutan eragosten nau. Baina min handiena sabelean ematen dit. Pentsatzen dut izango dela gauza gehienak horritu dalako gordeta. Tximeletak, zuloak, korapilloak. Agian hori baino ez da, indigestioa. Sabela hainbeteta izateagatik. Orbanak, burbuilak eta kremazko bombak. Hau da Matilderen istorioa, baina Tristanen istorioa ere bada. Nire gomendioa Naiara Palacios eta Silvia Manzanaren liburu hau da, oso berezia eta gainera ditzu ilustrazio batzuk superpolizak direnak eta istorioa da oso polita. Udaberria guta zahaztu zen urte hartan, Marisa Zubiri. Batzuetan zure izena esaten dut lasai, eta nire zauriak sendatzen duen baltsamoa da, eta lagungarria da aurrera egiteko. Baina besteetan, gehienetan, zure izena ahoskatzerakoan, ahotsa itotzen zait eztarrian, eta korapilo batek mututzen nau. Begiak lausotzen zaizkit eta zorabio ero batek astintzen dit gorputza. Zure izena nire izana. Zure izena nire izarra. Zure izena esan nahi dudan hitz bakarra. Zure izena nire hizkuntza osoa. Zure izena, oraindik, askotan, ahoskatzeko gai ez naizen hitz magiko hori. Kanta hori. Otoitz hori. Zure izena izenik goxoena. Kutxunena. Maiteena niretzat. Cuentos para adultos liburu ilustratu eta musikatutik. Dora Salazar, Arkaitzkano eta Josarra Senperena. Txehov versus Yahoo. Anton Txehoven esanetan, hirubide arditzake pertsona batek bizitzan. Eskuineko hautatuz gero, otsoek irentsiko zaituzte. Ezkerreko hautatuz gero, zerrorek irentsiko dituzu otsoak. Erdiko hautatzen baduzu, zure burua irentsiko duzu. Yahoo txaten arabera badira beste hiru. Available, itxura penagarria, el niri. Bizi, bai, interesgarria berori, izaki arresitua. Invisible, ez zaituzte ikusten, ez zara existitzen. Ikustezin izatea hautatzen dut, zalantza izpirik gabe. Eta ikusezintasuna hautatzen duten haiekin soilik izan dezaket etorkizun bat aman komunean. Maite dut beste izaki ikustezinekin gutun trukea. Maite dut haiek marraztea, haiek ni marraz nazaten. Maite dut haiekin. Sistemak akats bat detektatu eta itxi eginda bapatean. Baliteke azken aldaketak ez gorde izan. Lagun izoztua, Joseba Sarrionandia. Bikote maiteminduak saiestuz eserleku librea topatuko duzue. Tracy Chapmanen boz argia entzungo da. If not now, then when. Eta giroa leuna izango da. Erdiluna, lasaia, aproposa hitz egiteko. Baina instantean ez dakizu zer esan. Ez Maribelek, ez zeuk. Iragandako denbora guztia, egun atalak, urte zatiak, mende birrinak, distantziak, dena derrepentean bien arteko aire estuan pausatuko balitz bezala. Eta hitzak, nagiak eta desegokiak, sentituko duzuen emozioa baino askozaz txikiagoa izango da. Eskerrak etorri zarela. Eta eskerrak hemen gelditu zarela, esango dizu Maribelek. Lekuak benetakoa emanen du. Baina ez zaude ziur.
musikak eta argi jokoek eraginiko ekaitz eta irrealitate giroan. Orduan, esben helduko da, eta berehala etengo duzue solasa euskararik entzun ez dezan. Zer pasatzen da ba? Galdetuko du berak. Ezerrez, esango duzu. Benetan? Bai, benetan. Hori gezurra da, ez? Isilik geratuko zara. Orduan, zerbait pasatzen da eta hobe dut hemendik alde egin, esango du berak. Eta biok bakarrik geratuko zarete berriro. Zuretzako moduko pasaporte bat ekarri dut. Eta zer egingo dugu? Zer egin nahi duzu? Egin dezakegu zeo zer elkarrekin? Bai. Oraindik ere ez duzu, begien aurrekoa den arren, Maribel eta biok espazio berean izatearen ziurtasunik izango. Besoa luzatu, zure eskuaz bere aukitu, eta hala ere hurbiltasun hori ez zelan frogatu ezin balitz ezala. Ez duzu inora itzuli beharrik? Ez, eta zuk? Nik ere ez dut bestelako asmorik. Orduan, badugu denbora, esango du Maribelek. Denbora dugu, azkenean. Maggie Nelsonen Argonautak irakurriko dut. Bartesen esanetan, maite ez daitut dioen subjetua argonauten parekoa da. Izan ere, haiek bidaian ari direla, itsasontziaren zatiak berritzen eta aldatzen baitituzte, baina itsasontziari berari izena aldatu gabe. Denborak aurrera egin ahala, argo itsasontziaren zatiak berritu eta aldatu daitezkeen eran, eta itsasontziak izenari eutsi, berdin gertatzen da maitaleak maite zaitut esaten duenean. Esanahia berritu egin behar da esaldia erabili aldiro. Izan ere, horixe baita hizkuntzaren eta maitasunaren langintza, esaldien ñabardurak eranstea, beti izan daitezen berri. Pedro Daguerraz Pelikueta, Xular, Sarako Retorak idazitako Gero liburuaren 8. ahapaldia irakurtzaileari mintzatzen zaiona. Eta nola dio? Badakit, halaber, ezin edan naitekeela eskuarako mintzalde molde guztietara, zeren anitz moldez eta diferentekin mintzatzen baitira Euskal Herrian. Nafarroa garaian, Nafarroa beheran, Zuberoan, Lapurdin, Bizkaian, Gipuzkoan, Alaberrian eta bertzean hitz lekutan. Batak erraiten du behatzea eta bertzeak so egitea. Batak asarretzea, bertzeak xamurtzea. Batak jilkitzea, besteak jalgitea. Batak atea, besteak borta. Batak erraitea, bertzeak esatea, batak irakurtzea, bertzeak leitzea, batak liskartzea, bertzeak harkartzea, batak hauzoa, bertzeak barridea, batak aitonen seme, bertzeak zalduna, finean bat bederak, bere gixara, antzura eta moldera. Ez dituzte eskualdun guztiek legeak eta asturak bat, eta ez eskuarazko mintzatzea ere, zeren errasumak baitituzte diferent. Baina, zeren komuzki, ala iskribatzea, nola mintzatzea, nori bere iduritzen baitzaika hoberenik eta ederrenik. Eta ene haur ezpaita zeurea bezala, ez, otoi, argatik arbuia eta ez gaitzerran, unetzaz kontenez pasara, egizuzuk zeure moldera, eta zure herrian usatzen eta segitzen den bezala, zeren ez naiz ni hargatik bekaiztuko, eta ez muturturik gaitzez ilarriko. Aitzitik, haur da nik nahi nukeien gauzetarik bat. Henen txeiu apur hunek kilikazinitzan eta gutizia bertzen txeiu hobeagoa baten egitera, eta hene hemengo falten ere erremediatzera. Zeren halatan
ez litzateke eskuar hain labur, eskas eta ez hartxi, nola munduak uste baitu eta baita duka dela. Horai badirudi eskuara halke dela, arroz dela, ez dela jendartean ausart, entregu, pitore eta estrebe. Zeren, are bere herrikoen artean ere, ez baitakite batzuek nola iskriba eta ez nola irakur. Baldin egin balitz eskuaraz, bat liburu nola egin baita latinez, frantsesez, edo bertze erdaraz eta hizkuntzaz. Ek bezain aberats eta konplitu izan nintzen eskuara ere. Eta baldin ala ezpada, eskualdunek berek dute falta, eta ez eskuarak. Bostak eta 10 minutu zuzenean ari gara berriz ere, bigarren kafean, esker mila, ez zarete gutxi izan, zuen audiotxoak, zuen liburuaren nazioarteko egunari egin omenaldi txiki honetan, zuen aletxoa jarri duzuen guztioi. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Goiuri, zuzendu okar banabil, baina uste dut gaur eta oraintxe bigarren kafearen, bigarren kafeen bideari lehen etapari hasiera eman behar diogula. Bai, eta beldurtuta nau. Zergatik? Gure gaurko gonbidatua azkeneko hemen egontzanen negar pixka bat egin genuelako. Egia da, oso polit izan zen, nahizu. Malko politiak izan ziren. Bai, baina gaur berriro negarra egingo dugu. Gaur egun aproposa gainera, ez? Bai, gaur oso aproposa. Dorleta Kortazar bigarren aldiz gonbidatzeko gurera. Dorleta Kortazar, arratsaldeon, ongi etorri. Harrera nik egingo dut orain, Bai, aritu gara errepasatzen, nola orkestu genuen Dorleta aurrekoan. Eta esan genuen ipuin kontalaria da, ala soil-soien esan da, baina akaso zer gehiago galetu diotenean irakasleare badela entzendu beharko du, aipatu genuen inspirazioa bizimodure badela, aur nera bezain helduak dituela entzule, formakuntza lanetaren maiz murgildu dela, Deba Ibaiaren moduan askotan itxasoinako bidea egin behar izaten duela, aipatu duela inoiz, emarian biziote da Dorleta Kortazar, emarian biziden ez dakigu baino mankorra, bada gogoz mai Gorostiaga Dorleta Kortazar, Bai, asko. Gainera, ore bat, bigarren kafea hartzera onartu dula, bota genuenean erronka liburu eguna, ez Dorleta, ez dakit, literatur zalea. Ezagutzen bat pertsona literatur zalea dela, bera Dorleta da. Egia da Dorleta. Bai, baina aitortuko dizuet, nahiko berandu zaletu naizela, nire nerabezaroa eta nire haurtzaroa ez dut gogoratzen liburuen artean murgilduta, egia esan badaude pertsonak oso txikitatik garbi daukatenak eta beti gustatu izan zaienak eta oso zaleak izan direnak, ez da? Gure etxean egia esan militantziagatik esango nuke liburuak egon direla, nik ikusi ditut, baina nik ez ditut eskuartean hartu, gaztarora arte. 19 urtekin gogoan daukatola lehengo aldia liburu bat hartu eta gozatzea horrena, ordura arte obligazio moduan ikusten nuen eta ondoren zaletu naiz. Eta iruditzen zait azkenen urte hauetan, aurretik galdu ditudan urte guzti horiek errekuperatu nahian bezala, nire buruarengatik esango nuke irakurle konpultsiboa naizela, bai. Nik txikitan asko irakurtzen nun, oain saiatzen naiz, baina ez dut hainbeste irakurtzen, eta txikitan, udaran, eskolarik etzagonean, orduan liburu asko irakurtzen ditun. Eta nire klasekide batek kontatu zidan, beak etzaukan zaletasun hori. Orduan gurasoek esan zioten, udaran irakurtzen zituen liburu bakoitzeko 10 euro emango zizkiotela. Liburu bat irakurtzaia sekulako erronka zan behantzat. Kontuak egin zen dituen eta estatu eta orduan nik hartu nun paper bat. Eta hasi nintzen kontukateatzen. Ja, dagoeneko, azkeneko hilabeten irakurri ditut ez dakizen bat, udarari geratzen zaizkio ez dakizen bat egun, irakurriko ditut ez dakizen bat, biderramar,
kontu batean nun, eta kontuakin junitzen aitan gana. Eta esan dion, jo, aita, pida, eski ez dakizeini, irakurtza ditun liburu bakoitzeko 10 euro ematizkiote. Orduan, karo, nik nahi dut, nik, saben, txai, ze mentalidadea, nik nahi dut, eta baina nola, ze irakurtza batek, eta bai, baina nola, eta nik bai, eta kalkulo batea dut, eta behiatu zuen, eta zenbatekoa irakurri zuen, eta sekulako parra da zen. Baina esate zuen, jo, maitia, baina beste lan bat beharko dut. Hau ordaintzeko, eta antxe gehatu nintzen, dirui gabe, baina liburu askorekin, Eta horrek ere, ez dakit. Segitan konturatu zinean, besta beraztasuna bat zenula horre. Nire kasua adibidez izan da, boladak, txikitan asko irakurtzen, gero beste urte batzuk ezer, nerabe pilo bat irakurtzen nuen ere, gero utzi berriro, hartu utzi, nahiko tematiko bai, ez, igual liburu batek erakartzen duzu beste bat, eta horrela, beraz, dorleta ez daki, baino, gurasok lasaitu, ez? Ba, nik askotan egia esan hori pentsatzen dut, nire kasua ikusita, iruditzen zait, askotan behartzen ditugunean irakurtzera, ez gehala mesede egiten ari irakurtzaletasunari. Iruditzen zait, beti dela importantea noski, aurrei eskura euki dezaten. Baina are importanteagoa da, beraiek esperimentatu dezatela. Eta niretzako klabeetako bat da, batez ere txikiak direnean, beraiekin denbora pasatzea. Ze badirudi, txikitan asko irakurtzen diegu umiei, eta ja, norbere kabuz irakurtzen hasten dienean, momentu horiek desagertu egiten dira. Eta izugarrizko pena ematen dit, badirudi ja, beraiek autonomoak direnean irakurtzeko, beraien kasa uzten ditugula, bai aukeratzen, eta baita irakurtzen ere. Eta niretzako, nire amatasuraren prozesuan, baldin badaude momentu magikoak izan da nire semearekin, elkarrekin irakurtzen pasaditugun denbora horiek. Eta iruditzen zait hor, ia gutxienekoa dela liburua, gehiago dela elkarrekin sortzen den lotura afektibo hori. Eta orduan, hortik bideratzen baldin baditugu, aurrerago ere ematen diren momentu horiek irakurtzeko tarte hori, nolabaiteko emozio batekin lotzen badugu asko zerrexago lortuko degula. Eta behartzearena, iruditzen zait, esan dizudadan bezala guztiz kaltegarria dela. Etorri behar badu. Eta ez daukagu zertan mundu guztia irakurtzailea izan behar. Bai, hasta? Denek kontatu duzu zuena eta nik ere kontatuko dut. Nik haurtzaroan irakurri dut desente, nerabearoan ikaragarri pila, eta gogoran ditut hainbat novela gau pasa eginda bukatu eta ikastora joatekoetako pasarteak, zuek ere izango zen ituzten seguro, baina gero alako beteka hartu nuen momentu batean eta urte askotan irakurri dut oso gutxi. Eta azken aldian, eskerrak goiuri inguruan da asko irakurtzen duela, Maia Beitia, Ane Elizegik, Maik berak, hemen ipuin kontalariak, eta etortzen zarete, izaten ditugu poesiatik Igor Estankonaren gomendioak, gehiago irakurtzen, baina bai, zerbait garri izan balin baduta, ez dudan nire burua behartuko irakurtzera. Eta tarteka esnatzen zaigu gori, batez ere poesiarekin gehiago, eta baina bai, nik asko irakurri eta gero oso gutxi irakurri du izan dut, zergatik, baina alaxe gerratu zait, eta tira, pena, baina horrelaxe da. Hau pasarena gertatu zait, hasi liburu batekin bala faldostean eta nahi gabe kubata bat, eta taberna baten zaude, eta kubata daukazu eskoan, da gau pasa liburuaren erruz, Aizu ez, azkeneko urteetan zerbait irakurri dut, bat ere esaten dudanean, zerbait irakurri dut, eta tarteka izan da, hola, lasai, iluntze batean etxean geratu, kubata prestatu, liburua, eta holako ritual modukoak, horrelakoak ere izan dira. Ze gozada bai berri irakurtzen, ez horretan? Bai, baina oso gutxi berri irakurtzen dendik, iruditzen zait. Ez dakit denbora galtzea, baina inbeste dago irakurtzeko, berriro liburuak irakurtzea iruditzen zaidala, ansiedade moduko bat sortzen zait, baina laeta ere gozada bada ikustea. Batez ere, agian novelak ez, baina bestelako liburu mota batzuk azpimarratu egiten ditut, eta orduan berriro irakurtzerakoan,
Zergatik azpimarratu nuen hau, Arkatzakin hori bai, beti, boligrafoa ez dut liburu baten sartzen, inondik inora badaude batzuk, ez dutenak aparteko apegorik horretan, baina bai, berrirakurketa horietan, nolabait azpimarratutako pasarte horietan kontuatzen naiz, momentu bakoitzak badaukala, ez da? Irakurtzeko, liburutik iristen zaigu, gure bizitzan, segun eta zein egoeretan gauden, horren arabera iristen zaizkigu liburu horretako mezuak, ez da? Askotan, liburutegietan edo ez dakit, dendetan, edo leno zegoen katalogazioa, esan dezakegu, eleberrik, antzerkia, zientzia fikzioa, baina egun, ematen dula, jartzen dute beste modu batez, bildurra espasatzeko, txupetako izkentzeko, badaude beste... Bai, baloreetan, liburu ezitzailea, baloreak, emozionarioak, eta gehien saltzen dienak izango dira segurazki, izugarrizko pena ematen dit niri. Egia esan, azkenean liburu dendak ere negozio badira, gehi asko bintzat, eta saltzetik bizi dira, ez da? Orduan, eskaeraren arabera ere, beraiek liburutegia antolatuko dute, ez da? Baina bai, arduratzen hau pixkat ikusteaz, azkenen urtetan zenbat leku hartzen ari diren horrelako liburuak, ez da? Segurazki atzean da ona da, saldu egiten direla, eta jendeak eskatu egiten dituela, ez da? Orduan, pena izugarria ematen dit, saltzen dira, baina ze kriterioren arabera erosten ditugu liburuak, ez da? Bai, zer pentsatua ematen dit, batez ere, uste dudalako honen atzean daola denboraren aprometxamendu bat, ez da? Badirudi irakurri ere inbehar degula zerbaitetarako, ez? Non gelditzen da plazerra, non gelditzen da benetako aukeraketa bat, ez da? Iruditzen zait, irakurtzeko denbora hori ere produktiboa izan behar duela, zerbaiterako izan behar duela, eta plazerra non dago, ez da? Orduan, hori, ez asarretzeko liburuak, baina eske asarretu behar dugu batzutan ere bai, eta asarretzea, emozio hori erakustea ere, oso osasuntsua izan daiteke, ez da? Zergatik behar dugu liburu bat aserrea kontrolatzeko, ez da? Zer dago eskaera guzti horien artean? Segurazki, batez ere aurren txokoko horretan ari naiz, ez da? Segurazki, erantzuten dio guraso edo heldu baten beharrari, angustiari, ez? Zein godet, ez? Anai edo arreba berri bat etorriko da etxera, eta nola egingo dugu hau, ez? Lasai, baitzen dezagun, ez? Egia esan, liburua erreminta baldima da horretaz hitz egiteko bagaitz erdi, ez da? Baina liburu horrek ez digu deskubrituko, ezer. Azkenean, etxean errealitate badaukagu, eta horri aurrein behar diogu, liburuarekin edo liburu gabe, ez da? Orduan, esaten nuna, liburu horrek balio badu horretaz hitz egiteko eta gaia hitz egiteko, bagaitz erdi. Baina, badaude beste 1000 liburu guazen beste zerbait aukeratzera. Baina guatzela izgoen dela urte pare bat edo ipuin kontalari nazioarteko bat etorri izan juri jaialdia, eta anekdota paradoxikoa, ez? Ikusle bat gerturatzen da, eta esaten dio, jozu ipuin pilo bat izagutzen dituzu, eta eske begira nire umeak pilo bat irakurtzeu, gehiegi irakurtzeu. Badago ipuinen bat nire umeak gutxiago irakurtzeko. Noaino ailegatu gara, ez? Igual erabiltzen dugu txupete emozionala bezala, ez? Hartu liburua telebistan bezala, autonomoa zaren ez, tori hauek, eta landu nik ez dituen landu gauzak, ez? Nik uste dorretak hortik ere egiten zuena referentzia, ez? Irizten dela puntu bat, guraso eta umeen arteko elkarlanean edo elkarrekin irakurtzeko eta denbora pasatzeko prozesu hori gainditu, eta liburuak ez beti, baina batzutan badu to eta emazu pakea. Utzi guzu tarte batean pakean eta irakurri eta uste dut askotan kontrako erreakzioak ere hortik sortzen direla, aldaketa hortatik edo nik ez du nahi bakarrik egon hemen irakurtzen eta badagoela prozesu bat elkarrekin egiteko, ez dorreta? Bai, eta liburu ematen diotenean gaitzardi, ze gaur egun beste gauza batzuk ematen dian. Orduan liburua dan bitartean ematen dutena gaitzardi, bai. Maik musikaren bat eskatu dit, baina
bukatu dira mai, eta nire kabuzari niz. Oso, no, Aizea marti hartu izan genuen gurean, Bizkaitarrak jazz ensemble modukoa egin du, euskal kantak folketik jazzera eramanez, eta hau, bueno, agerikoa da, Aldapeko Sagarrarenen bertsio jazzeroa. Bat dator gainera, eleberriak aipatu ditugu leno, ez dakit, iten badegu ikerketaren bat ipuinak jotzen dituen eleberriak, edo ipuin kontalari figura agertzen diren eleberrietan, baten bat etortzen zaizu burura? Ipuin formatuaz arago, esan bezala, eleberrietan etortzen zaizkit pare bat liburu, beste bat esan dizuet, nerabezaroan ez nuela asko irakurri, eta orain itxialdian, pasadan urtean, erori zan nire eskuetara novela bat, historia maiezina, la historia interminable, irakurri gabe neukan oraindik, nola da posible? Klasiko bat. Beida nik 40 aldian irakurrien altuan nire semearekin. Eta bastian eta bere zaldia hiltzen danean nola pasatzen bilduran nire umea eta besarkatzen eta negarrez biok jarraitzen irakurtzen. Zugaren polita izan da bidai potente. Bai. Eta orduan, bueno, hau klasiko bada, ez da, eta segurazki honen ondoren, edo aurretik ere egongo zan figura hau, ez da, historiaren barruan, ez da, baina izugarri magikoa iruditu zait, liburu baten historia, ez da, oza, liburu horretan jartzen duena gertatzen ari da, ez da, oza, oso irudi polita, metaforikoa iruditu zait, ez da, baina, eta bueno, gero badago beste autore bat, azken aldian asko gustatzen zaidana, Margaret Atwood, da, eta irakurri dut bere liburu bat, Penélope y las 12 criadas. Eta asko gustatu zait, kontatzen dulako Ulisesen mitoa, baina Peneloperen ikuspegitik, ez? Nola da, hainbeste urtez, bere senarraren zain dagoen pertsona, ez da? Nola izena du liburuak, markatu horretan, jontzit burua momentu baten. Penélope y las 12 criadas, Margaret Atwoodena. Orduan oso feminismotik, umore oso sarkastikotik kontatzen du nola izan zitekeen historia, ikuspuntu hori aldatuta, ez da, prisma aldatuta, oso polita. Baina, galdetzen zenean era etorrita, 2 liburu etorri zaizkit. Pixkat apuro ematen dit irratian olan publizidade egitea 2 liburu hauena, baina esan godet, historia bera oso potentia iruditzen zaidala. Bietan kontatzen duena. Bat, da Mario Vargas Llosaren liburu bat. 80. hamarkadan idatzi zuen eta horregatik barkatuko diogu. Orduan, nik normalian beti gomendatzen dio jendeari erosteko liburua. Kasu honetan ez. Kasu honetan, pertsona honi negozio egitea ere ez dakit, baina liburutegiak horretarako daude. Orduan, maileguan ere hartu dezakegu liburu hau. Inungo arazo gabe, historia oso potentia iruditzen zaidalako. El Hablador deitzen da, titulua El Hablador da, eta kotatzen du Peruko oianean, bertako tribu indigenetan, nola zegoen pertsona bat, kontalaria zana, eta nola ibiltzen zen, guztiz isolatuta zeuden tribu ezberdin hoiei bisita egitera juten zan, eta orduan jasotzen zituen historiak tribu baten entzuten zituenak, ondorengo tribura joan eta ari kontatzen zizkien. Nola bizi ziren, pues hori, gaur egun irratia, naiz irratia, baina garai aretako korrespontxala zan, ez da? Eta orduan nola egiten duen lotura, tribu batek bestearekin nola kontatzen dien beren historia, oianeko historia, eta nola bihurtzen den pertsona honen bisita, esan dezagun, denbora neurtzeko modu bat zan bebai, ez da? Guztiz isolatuta bizi ziren tribuak nola elkartzen zituen pertsona honek, oso historia polita, esan bezala El Hablador. Eta badao beste liburu bat, polemika handia sortu zen liburu honekin ere bere garaian, Marlo Morganek idatzi zuen, bera Estatu Batuetako emakume bat da, eta
idatzi zuen liburu bat, eta liburu honetan kontatzen du benetako historia bat zela, nola iritsi zitzaion gonbidapen bat Australiara joateko, eta Australian tribu aborigen batekin bizitzeko aukera eduki omen zuen. Eta liburu bukaeran kontatzen du, nola bera izan zen hautatua tribu horrengatik, bereien jakituria guztia berari transmititu eta berak mundu okzidentalari horiteko. Orduan, kontatzen du historia, niretzako historia oso polita da, kontatzen du lako nola tribu indigena, nomada, tribu aborigen honek nola egiten zuen leku batetik besterako transizioa egiten zuten, ez zeuden inoiz geldik, eta orduan, beraien kantuen eta beraien historien bitartez, esan dezagun mapak eraikitzen zituzten. Beraien rekorriduan, abestiaren iraupenaren arabera, referentziak egiten zizkioten, mendi bati, zuhaitz bati, erreka bati, eta horren arabera, belaunaldiz joazten jakituria guzti hori transmititzen. Polemikoa zergatik izan zen liburu hau? Jakintzalako gezurra zala. Bera, etzela inoiz egon, edo behintzat etzala inoiz egon kontaktuan tribu horrekin, eta gainera aborigenen eskubideak berrezko kolektibo protesta handia asko asarretu ziren, alde batetik gezurra zelako, baina bestetik kontatzen zuen guzti hori zalako nolabaiteko beraien kulturarekiko errespetu falta bat, ezta? Orduan, guzti hori esan da ere, hau ere zero ziliburtzea gira jun eta maileguan hartu, baina historia bera oso potentia da. Izenburua Las voces del desierto. Oso ezaguna izan zen liburu hori. Bai, pila bat saldu zen bere garaian, bai. Gogoan dut Australiara aborigenen gana edo, desertu zentralera 2018an horbildu nintzen dokumental baten grabazioan, eta lagun bate gomendatu ziten. Eta ez da gizergatik, baino enion puntu harrapatu. Proposamenari berari. Ez da gitain baldintza eta iristea desertura ez, norbaitek ja bizi izan duen horrekin, da gero, hasi nintzen, liburuari buruz zertzu bai saltxeatzen, eta topatu nituen azalpen hauek eta nola. Eta gero, aborigenekin harremanetan zarela konturatzen zara, zenolako mina egin duten gauza hauek, ze beraia daukete ikararezko sentsazioa, ez bakarrik errespetu faltarena, jakituria lapurretaren sentsazioa daukate, eta bai, eurei liburu honek, grazia, zipitzirik ere ez egiten. Baina, egia da, gomendatu zidan pertsonak asko irakurri duela, eta zuk diozen bezala seguraski liburua irakurtzeko modukoa izango dela, baina jakinda hori hor dagoela, ez? Horixe. Let it go, life will let me. Bueno, ni adibidez errepasatzen horrelako ipuinak eta ipuin kontalarik liburuetan etortzen zaizki, Xerezade aipatu dugu, ez? 2001 gauak eta bai beste liburu bat uste dut zurekin hitz egin dela noizbait. Komiki modukoa, Enciclopedia la Tierra Temprana, Isabel Greenberg, autorea, zoragarri. Badago beste bat, bigarren ale bat zan, zuk ezautzen zenun lehengoa, eta nik esan izun, bigarrena irakurri behar dezu. Komikia da, Las 100 noches de Giro. Eta hartzen du, nolabait, struktura iaia bera da, 1001 gau liburu saga horren struktura oso antzerakoa dauka. Eta dira, hori, Giro da kontalaria bera, ez da? Eta kontatzen du, horixe beroi, bere, neska, gainera, oso ondo kokatuta dago, oso ikuspegi feminista jorratzen du, ez da? Bi senyoro, azten dira beraien artean apustua egiten dute, ez? Eta batek besteari botatzen dio erronka, ez? Esaten dio, nire emaztea oso fidela da. Eta orduan besteak esaten dio, baietz, egun ematen badizkiazu, baietz nik zure emaztea konkistatu, eta ez eta tal, eta orduan jokatzen dute beraien ondasun guztiak jokatzen dituzte, bat seguru dagoelako bere emaztea oso fidela dela, eta besteak ez daukalako inungo dudarik, emaztea bere ganatuko dula, ez da? Eta orduan, erabiltzen duten sistema berdina da, Giro da, neska honen neskamea, eta orduan, historia bat kontatzen diote gauero pertsona honi, eta horixe, historia bat bestearen barruan kontatzen da, zoragarria da, komiki formatuan gainera, badirudi komikiek askotan ez, oso ona da, gidoian, irudietan, eta historia kontatzen dituen historia zoragarria. Gomendagarri oso Isabel Greenberg, bai. Bai.
Bueno, eta ze falta zaigu Dorletarekin bukatzeko ondo. Ni konturatu naiz Mai eta Goiuri elkarri begira zebiltzala, epa. Zerako komplizitate kafeteroa. Ez, nik ez dakit zertaz izaten, Ni gaur... Zuen historietatik kanpo geratuko naiz. Nahi gustatuko litzateke 3. kafe bat hartzera gonbidatzea ere Dorleta, eta hori lortzeko historiotxo bat eskatuko dugu, Dorleta, bazenekin zuk gaur trampa hori iritsiko zela, ezta? Ez zaituko ez ustean harrapatu. Esan zidan, Maik, etzian esan. Bai esan zidan, azkenengo egun hauetan eskuartegian dituzun libururen batzuk edo gomendatu izkiguzu, eta bale. Eta gero idatziz bialdu zianean mesutxo bat, baimena onaino etortzeko, eta tartean, esan zidan, ipuintxoa irakurri nuen bukaera, esan, hau izango da, nahi dutela nik zerbait kontatzea. Eta hasi naiz begira, pentsatzen, libururen batekin erlazioa daukan ipuinen bat, baina ez zait etorri. Badauzkat batzuk, baina liburu soportearekin kontatzen ditudanak, eta ez dira oso aproposak irratian kontatzeko. Baina beste bat etorri zitzaidan flash, ez dakiz zergatik, eta hori kontatuko izuet, iruditzen bat zaizuen. Perfecto. Iruneri, izugarri gustatzen zitzaion bere amonarekin paseoan irtetzea. Iruneren amonak, bizitza honetako misterio guztien erantzunak zituen. Edozein galdera galdetu eta amonak beti zeukan erantzunen bat. Eta arratsalde hartan ere irten ziren Irune eta bere amona elkarrekin paseoan. Eta hondartzara iritsi zirenean, Irunek itsasoari begira jarri eta amonari galdetu zion. Aizu, amona, nola daki itsasoak noiz gelditu behar duen? Zergatik ez du jarraitzen olatuak aurrera eta bera? Herriko etxeetara iritsi arte, noiz daki beste alderantza joan behar duela. Eta orduan amonak irrifarre egin zuen, baina ez zuen ezer erantzun. Eta jarraitu zuten paseoan da igo ziren mendi muino batera, eta etzan ziren biak belarretan arnasa eta atxeden pixkat hartzeko. Eta Irune zerura begira zegoela, berriro ere amonari galdetu zion. Aizu, amona, nork mugitzen ditu hodeiak zeruan batera eta bestera? Eta nork ematen die horrelako itxura, horrelako forma? Eta amonak irrifarre egin zuen, ahoa ireki zuen, baina ez zuen ezer esan. Eta Irunek berriro ere galdetu zion amonari, aizu, amona, eta beste gauza bat, eguzkiak nola daki noiz jun behar duen? Eta ilargiak zergatik ez da gure gainera erortzen, eta nork pizten ditu izarrak zeruan? Amona, baina esaidazu. Eta orduan amonak irrifarre egin zuen, ahoa ireki zuen, eta arnasa hartu zuen, baina ez zuen ezer erantzun. Baina amona, santzion, esaidazu zerbait. Zergatik ez diazu erantzuten? Eta amonak orduan, balaztana, ez dakidalako erantzuna, baina badakit zer egin dezakegun. Eta Iruneri eskutik heldu eta hondartzara joan ziren. Zapatak erantzi zituzten, eta olatuak oinak busti zizkienean, amonak esan zuen. Eskerrik asko itsasoa, eskerrik asko olatuak! Eta orduan Irunek errepikatu zuen. Eskerrik asko itsasoa, eskerrik asko olatuak! Eta zerura begiratu eta elkarrekin esan zuten. Eskerrik asko hodeiak, eskerrik asko haizea. Eta eguzkiari begiratu, eta ikusi zuten, mendiaren atzean ezkutatzen ari zela, eta esan zioten, agur eguzkia, eskerrik asko, bihar ere zure zain egongo gara. Eta beste aldetik bazetorren ilargia ja, ikusi zuten ilargiaren argia, eta esan zioten, eskerrik asko ilargia, gure artetik joan diren guzti hoiek zaintzearren, eta eskerrik asko izarrak, bidean galdu ez gaitezen, bidea argitzen diguzuelako. Eta horrela, iluntzean etxera bueltatu ziren. Amonak afaltzeko tortilla patata prestatu zuen, kipularekin noski. Eta ipuin bat
irakurri zion. Bueno, gaur liburu bat, bale? Venga, gaur liburu bat irakurri zion Amonak. Eta orduan, Irune, Amonari begira gelditu zitzaion. Eta galdetu zion, Amona, zergatik marrazten dizkizu denborak? Marratxo hoiek azalean. Eta esan zion, badakit. Eta orduan, Irunek, Amona besarkatu zuen. Eta belarrera esan zion, eskerrik asko, Amona, eskerrik asko. Eta eskerrik asko zuei ere, gonbidatzearren. Eskerrik asko zuri. Qué polita. Eta, esan dut? Bai, bakoitzari berea, historia hau Txaropitak amestu eta idatzitakoa da, galizieraz publikatuta dago originala, Grazas deitzen da, eta euskeraz ere badago eskerrik asko deitzen da. Esan bezala, Txaropita ipuikontalari eta idazlearen historia da. Eta hola zuzenean, Kontxita Beiti, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Zuri... Balako ipuin poli baten ondoren, gustora. Bai, zuri bilobek eta birlobek egiten aldizkizute horrelako galdera zaiak, erantzenik ez duten horietakoak? Bueno, batzutan bai, Bai. Egiten dituzte horrelako gozak, bai. Baina, bueno, behar bada ez horre sakonki, Zergatiak, beti gabe hor zintzilik ez, eta, bueno, oin ere bilobak eta birbilobak, begiratzen zer nundia digen kutsa, hor gabiltzagu, danok. Kutsabirari buruz hitz egin behar dugu Kontxita Beitiarekin, baina gauzatxo bat aipatu behar dugu, dagokionari dagokiona. Axuri Beltzak idatzi du atxaldeon ze goxoa den Dorleta. Ederra da berantzutea. Eta Imanol Arabaloazak eskerrik asko Dorleta. Eta Axuri Beltzak egitu du Debagoienako pertsona altxorretako bat. Hori dena zuretzako Dorleta. Bakoitza berea. Itugarren kafera etorriko naiz. Etorri beharko duzu, baina guk giro ere zertxo bait aldatu behar dugu, eta kasu hemendik giroak zentzu gehiago dauka. Iapa! Askotan entzule zareten horiek esaten diguzue, Kontxita eta Marimi ezagutu. Bida, hori da Kontxita! Hori esan nahi nizuen. Bida, hau ez da egin behar, baina pixkatola txapuzila egingo dugu. Ze merezi du. Atzera egingo dugu, eta hor bideo deieze ikusten gaitu zuenok, adi hortxe gaztetxo batzu dantzan. Imuntzo eta Beloki, eta Kontxita! Kontxita Beitia hortxe atera zara, ikusten eta entzuten ari gara. Imuntzo eta Belokik sortutako Kutsabiraren inguruko kantua, baina Kutsabira kantua, bideoklipa, bidaia eta hori guztiain askoz gehiago ere bada. Entzule asko akaso despistatu xamarra rapatuko ditugu, eta Kontxita Beitiak ondo asko daki, zer den Kutsabira asko kentzungo zenuten akaso zuen herritatik gertu da bilela, iristekoa dela, baina Kontxita, konta iguzu mesedez eta kontatu gure entzulei, zer den Kutsabira hau? Bueno, Kutsabira hau da, urte triste eta bi udaberri motel hoiek eta pixka bat usatzeko inventon bat, hori izan da. Egitan, dana pensatzen zuten, tokatzen zitzaien joan urtean, ospatzea seguran eta urruñakin batera egina dare, ez dare zenidetutan ikuste du zenidetuta zudela, baina ez dare zenidetuta, baina hortan pensatzen ari dira, Eta orain dela, uste bete, 25 urte ospatu nahi zuten, segurakoek iparra egoa sortu zutela. Horrek zer esan nahi du, iparra eta egoa lokartu lurraldetasunaz bat egin eta ordun bat izatea bai iparraldekoak eta bai hegoaldekoak. Askotan muga traizionera hori, nik uste traizionera deitzen dio dela mukari,
banatu egiten gaitu bizatitan, eta hori segurakoek ez zuten nahi, eta horregatik sortu zuten iparra hegoa. Bueno, zer gertatu zen, joan urtean, 25. urtea ezin zala ospatu, baina urtean 26. ez, eta ez hori bakarrik, ez kilometroak, ez herri urrats, ez Zafarroñez, ez ibilaldia, ez arabar, euskeraz, ez arrek. Eta sekulako tristura sortzen zitzaien, bai ikaslei askotan galdetzen omen zuten. Aizu andereño eta aurten noiz izango da korrika. Aurten ez dugu izango korrika. Hau da lata, bakizute, nola egon behar dugun. Bueno. Eta emozionalki horren triste jartzen eizien, bai umek eta bai irakaslek, azkenean, irakasle, bai segurako persona batzuk, eta baita urruñako batzuk, eta irakasletan naiz herritar zoiak, bildu ziren, eta esan zuten, bai ala bai, zerbait asmatu behar dugu, zerbait egin behar dugu. Eta orduan, kurritu zitzaien, kutxaren abotatzea, eta asko gustatu zitzaien bestei, eta bera, egiten ari dira. Eta oso ondo gainea, oso polita ateratzen ari da leku guztietan, leku txiki-txikietan egonda, leku handietan ere ja hasi da ibiltzen, eta atzo Pasaikoa mundiala izan zen. Ezagik ikusten izan den Pasaiko bideoa, baina, beira, zuak oraintxe bertan ematen ari zerate, eta Portziriko alkatere guztiak dira, Bai, baina oraintxe ikusiko dugu Pasaiako hori, zuke referentzia. Ba hori ere, Portziriko bost alkateak ere oso importantea da, egotea bost alkateak, eta ze berso polita botatzen nahi da, nik uste dut hori, Portziriko alkatesa bat izango dala, bostak zeuden, beraz. Eta atzo, Pasaikoa, mekatxiz, nik uste dut normala da, ni jartzea Pasaian zerbait gertatzen danean horrela gauza poli bat, ikutzea bihotza, eta bihotza burua, muinak, eta dena, ez? Eta atzokoa benetan oso polita izan zen, oso polita. Gero gainera, pensatu, bai? Bai, hemen entzule batek esan digu, hasi orduko galdera egin dizugunean, Axuri Beltzak erantzun du, Kutxabira proiektu polita da. Eraiki diguten sasimugau ezabatu beharra daukagu egunez egun. Eta gero gehitu du, senidetza biziki ederra eta bizia dute Aierra eta Antzuolak, Kutxabira igandean helduko da Antzuolara, Aierrako mezu eta guzti. Beraz, aipatu dugu, batzuk jakingo ez duten arren, ondo asko dakitela zer den Kutxabira eta zer ari den gertatzen. Baina tira, zuk jarraitu kontatzen, eta gero Argentinari buruz ere kontatu harri duzu, ze horre ere, saltxan badauzkagu Argentinako hainbat herri. Begira, nik uste dut oso goza polita izaten ari dana, falta zaigun pozori ematen ari dela herri guztietan, ikusten da familiak eta ume txikiekin eta asko azaltzen dirala, asko juten dirala, baina bestaldetik ere, udaletxe guztiak esaten dute kontu zibiltzeko, ez jende gehiagin biltzeko plazan, eta horrelako gozak, hori eguneroko tasunean daukegu ia dena, abiso hori, ez elkartu, baina elkartu gabe ere ez dago ezer. Eta begira, hemen, beira noladaren eserita, kutxaren zai, eta kutxa ekarri behar duten momentu horretan, eta, entzuten nahi die, horre alkateak, nik uste dut, itza alkateek hartzen nahi dira da batez ere. Baina baita, Labaizetako, hori errenderi izango da. Errenderi da, bai. Horre eta hor, Labaizeta elkarteak hartuzun. Eta posibilitate hori egon da. Antolatu zutenak zer izango zen Kutxabira
eta egun hauek nola antolatuko zituzten esan zutenean, herri bakoitzeai ematen zitzaion askatasun guztia, baietz edo ez dutela parte hartu nahi ere, esateko. Baina egiten balin bazuten, parte hartzea bestela edo agertzen balin bazuten, orduan izan behar zuten herriko elkarte batek edo ikastolak edo danadalak nolabait ere bere ardura guztia hartuko zuena. Eta orduan beste batzuk ere batu egin nahi balin bazuten kutxaren festa horren inguruan, beste baiezko hori esan zutenekin batera elkartu egin behar zuten eta noski jun behar zuten elkarrekin gero egitea eta antolatzea. Eta horretan hori gertatu da, Pasaian ere bai, Pasaian Pasai liceo ikastolak hartu zuen, eta gero horren inguruan ere beste batzuk ere elkartu ziren. Baina ikusten dezute polita izan dan Hondarribiko Jaizkibel taldeko alardekoena juntanean kutxa eramatea, gainea Pasaiko ikastola bakizuten mendian dagola, eta igozko zan kotxez, baina geisten ari dan bitarte hortan, ze polita bere txapelgorria jarrita, eta ze polita dana, ez da. Eta bueno, ikusten dute bezala, bakoitzak bere ikurriña umoreak edo kolore askotarikoak. Hori esan behar nizun, beste erronka batzuk eta beste aldarrikapen batzuk egiteko ere balio izan duela honek. Aldarrikapen ugari egiten ari dira, baina eta herri bakoitzak bereak, eta herri txikietan ere ikusten da lekarotzen adibidez, bakizute lekarotzen, zugaitzak endu eta golf kanpo bat egin nahi omen dute, ez? Eta noski, lekaroztarrak jarraitzen jarraitzea nahi dute, ez dute nahi ibiltzea dana turistaz beteta eta golf makila hartu eta ez dakit bere leku pribatu batea jutea eta baizik eta dena, lekaroz guztiak lekaroztarren nahi izatea nahi dute. Eta ez egiten ari diran, ez dakit horrelako burgesia berezi horietako entzat bakarrik, ez? Baizik eta denontzat eta batez ere bekaroztarren zat, bere hiena da herria eta ez kanpotik joango diren besteenak, ez? Eta hor ere hori esan zuten, hori eskatu zuten, mesedez usteko pakean eta ez etortzeko kanpotik jendea lekaroz manejatzea, ez? Eta orduan, ez dakit, bakoitzari okurritzen zaiona edo bere herrian dauken arazoa edo ez arazoa, alaitasuna, zerbaitek ematen bali badia alaitasuna ere, berdin, eta orduan, nolabait ere barruan, kutxa barruan, sartzen ari diran eskaerak, kutxa da eskaerak jasotzeko. Kutxa barruan sartzen ari diran eskaerak ere oso desberdinak dira, baina nortze daudenak, ikusten herri bakoitzak eta bere beharroien erantzun bat emateko, beraiek oso ondo dakiten hori eskatu behar dioten. Eta orduan eskatu behar dioten hori, kutxa barruan sartzen dute. Eta hemen egiten ari diran momentu honetan adibidez Irungoa da. Eta Irunen adibidez ez zuten bakarrik kutxa barruan sartu, baizik eta arbela handi batean idatzi zuten bere nahiak eta bere eskaerak eta bere ilusioak eta izango zituzten, behar dituzten gauzak, ez? Kontxita, 7 minutu ditugu arratsaldeko 6etarako, baditugu gara aipatzeko horreko astean geratu ziren emakume ikustarazi nahi genituen horitako batzuk, baina kaso hor murgildo horretik bisi-bisi aipatu dizut leno Argentinako gaia, 75 herrik egin dute bat neurri batean egitasmo honekin, kutsabirarekin, eta hoietako 3 ozeanoren bestaldekoak dira gainera. Hiru probintzi Argentinakoak dira. Eta ez bakarrik Argentinakoak,
Barcelona ere jungo da, hien 13an uste ere dijoala, Barcelona da, eta Barcelonako Euskal Etxean sartuko da, eta nere antolatuko dute gauza polibaz, zalantzik ez dago, baina bai Euskal Herritik 72 herri eskatu zuten historia hontan parte hartzea. Eta gero, izan dizudan bezala, herri horietan, batzuk izango dira, talde bakarrak edo egingo diotenak ongi etorria edo dana irikia danontzat, baina ardura beraiek hartu behar dute gero urrengo herrira pasatzeko. Ez da beste antolatzaile bat jungo dara eta jasoko dula kutxa baizik eta beraiek pasatu behar dute. Adibidez, orain momentu honetan segurasko 3 egongo da, ez? Marimi, saltoka... Marimi, inguruan da bil, bai. Marimi, saltoka ibiliko da momentu honetan, ziur naiz. Eta orduan, hemendik Iruratik Ibarra da eraman behar dute. Bueno, pues, eramate ardura hori dena den beraiek eraman behar dute, Eta gero, Ibarratik, beste leku batea jungo dira, lehen esan dezu Antzuela, uste esan dezula. Bai, Antzuela tigaroko da, bai. Bueno, Ibarrakoak Antzuela da eramango dute, eta horrela, ibiliko dira, gero hortik, Goierrira dijoa, Idiazabalean ere jungo da bihar arratzaldean, eta gero Idiazabaletik, zeraina ere bai juteko asmoa dute, eta bueno, Goierriko panorama ere ez da momentuetan oso egokia, danodakikun bezala, baina, bueno, pixka bat sakabanatuta jendea eta hola, momentutxo bat behintzat izango dute poza ez egoteko eta beste gauza bat eta hitz egiten aritzeko, eta ez beti bezala. Zemoz dago jendea, zemoz ez dakit, zenbat gaixo, zenbat hilako, zenbat, nahikoa da, ez? Eta momentu honek ematen dio, nolabaiteko postasun hori, ez? Euskal Herriak behar duen postasun hori, eta gainera, honen mamia da, harremanak sendotzea Euskal Herriko lurraldetasunan guztian. Eta bai, herri gorakoekin ere harreman izugarria dute, denak herri bat gerala, esaten dugu beti pensatuta ez izela egin beste gauzik ez balin bada gendun denok elkartu eta denok elkarrekin zerbait egin eta denok pensatzen dugun Euskal Herriari buruz zerbait eskatu, zerbait adierazi eta maitasuna emanez alde batekoak eta bestekoak. Eta gero beste 8. provintzia, diasporakoa, gara, ez? Ia 7 bat, ia jarri behar dugu 8 bat. Eta... Pentsa Kontxita... Pentsa Kontxita, gaurko saioaren azken minutu hauetan sartzeko kantu ezin egokiago bat topatu dugu. Zemen badira, Baxena Farroatik, Urepeletik, Sendarineko aizpak kantuan. Bai. Baina, abestia hau egaztierrariak bereziki Mikel Lauak egin zuen ezagun duela urte asko. Beraz, iparraldeko bi emakume ari dira kantuan, aspaldi hegoaldean gizon batek ezagun egin zuen kantu hau, baina hitzak Joseba Sarrionandierenak dira, eta ezin egokiago atzo Euskal Herrira iritsi, baina deserritik euskalduntasuna 8. lurralde haietatik sortu zuen arek egindako kantu honen hitzak, osatutako musika hau, doinu hauek gure gaurko saioa amaitzeko. Minutu pasatxo daukagu Kontxita, ez dakit denbora ematen digun benetan aipatu genituen emakume hori heltzeko edo datorren astean lasai. Datorren astean emakumekin hasiko gara. Nik uste denei behar duen denbora eman bartzaiola gauza bakoitzari eta hobi izango dela. Eta kontutan euki Bilbao, Iruña, Gasteiz eta Donostira ere etorriko da la kutxa, hiriburu batutan ere izango dugu.
ederki. Datorren egin izango da, Kontxita Beitia, bueltaka da bilen hortan, oraindik kutxa bira horren inguruan aritzeko denbora izango dugu. Datorren astean ikustarazi nahi genituen emakume hori ikustarazteko denbora hartuko dugu, eta zuri, musu handi handi bialtzen dizugu, asteburuna pasa dezazula, eta esker mila, gaur ere gurekin izateatik, Kontxita. Eskarrik asko zuei, eskarrik asko, Agur. Igazti jariak la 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 la. Eta guk eskara gortu behar dugu. Mai Gorostiaga Pozo, datorren astera arte. Datorren astera arte, dorletaren ipuñarekin lotura egiten eskerrik asko Marimi. Kontxita, eta dorleta nahi duzun arte, 3. kafe hori hartuko dugu. Eta zuri, asteburuna pasago, Juri. Zintzi bili, gutxi gaztau eta bueltak amari. Adio! Keep calm and bigarren kafea.